zubitan, irautza txikien kanpaldi honen erdian, erraustegiaren aurkako mugimendua osatzen dugu emakume eta gizonok, aitortza publiko bat egin nahi diegu, bai zubitan eraikitzen ari diren erraustegi ilustro hori gelditu zuten kargu publikoei, eta bai hondakinak kudeatzeko sistema alternatiboak martxan jarri zituztenei. Duela urte asko, PNV eta PSOEko agintariak hasi zirenetik Gipuzkoan hondakinak errausteko asmoak planifikatzen, hasiera-hasieratik azaldu dute herri mugimenduek alternatibak badaudela. Baina alternatibak badaudela jakitea gauza bada, eta oso besterakoa da udaletxe eta mankomunitateetatik alternatibak antolatu eta martxan jartzea. Horixe da eskertu nahi dieguna gaur omentzen ditugun pertsonei. Gaitako bilketa derrigorrezkoa, atezatekoa ezarri eta ondorengo tratamendu guztia ere antolatzen hasi zutela. Lan handia egin zuten lehenik Usurbil, Hernani, Oiartzu, Antzuola eta ondoren beste udal askotako karguek. Horregatik dauzkagu hemen Xabier Mikel Errekondo, Usurbilgo alkatea zana, Marian Beitialarrengoitia, Hernaniko alkatea zana, Enrique Lezuna, Oiartzungo zinegotzia zana, eta Jose Mari Iturbe, Jose Mari Iturbe Antzuolako zinegotzia zana. Eta horiekin batera, alternatiba antolatzen asko lagundu zieten San Marko Mankomunitateko agintarien. Horregatik dauzkagu hemen, Ricardo Ortega, Lasarte Oriako zinegotzia zena. Eta Imano Lazpiroz, Usurbilgo zinegotzia zena. Beste aldetik, 2011-2015 legealdian, Gipuzkoako Foru Aldundian eta GHK Konsortzioan agintea hartuta, hondakinen ardura zuten agintariek indarra eta adorea erakutsi zuten Gipuzkoako gizarteak eskatzen ziena bururaino eramateko. Zubietako erraustegiaren proiektua bertan behera uzteko. Hori eskertu nahi diegu publikoki, GHK-ko lehendakaria zen Ainhoa Intxaurrandietari, eta Gipuzkoako Foru Aldundian ingurumen diputatu izan ziren Juan Carlos Alduntzin eta Iñaki Errazkinen. Ondo dakigu, 2015 PNV-ek eta PSOE-ek Gipuzkoako erakunde nagusiak beren eskuetan hartu dituztenetik, goiak eta beak astindu dituztela, esku batekin ahal duten herri guztietan sistema alternatiboak edo ezabatu, urardotu edo gutxienez ahultzeko. Eta beste eskuarekin, Zubitako erraustegiaren proiektuari berriro heldu eta bida batean martxan jartzeko. Hori horrela da, garai gogorrak bizi ditugu Gipuzkoan, oligarkiak ez baitu barkatzen. Ikusi bestela, erraustegia, enpresekin negoziatuta gelditu zuten arduradun publikoek eduki duten epaiketa eta oraindik hartzeko daukaten sententzia. Hori horrela delako, erraustegiaren aurka lanean ari garen mugimenduetako kideok eta guk uste Gipuzkoan gehienek
ez ditugu ahaztuko gaur omentzen ditugun pertsonak eta beste asko kargu publikoetatik egindako lanak. Gizon eta emakume hauek demostratu dute politiko guztiak ez direla berdinak, posible dela herritarrei gizartea aldatu eta hobetzeko emandako hitza betetzea, konpromisoak kumplitzea, naiz eta presio oso gogorrak jasan. Mila esker zuei. Eskertzeko urte guzti hauetan jaso dugun babesa eta jaso dugun begirunea zuen aldetik. Eta, bueno, ez da gutxi, gogorra, da, gogorra izaten ari da, baina zuen babesarekin tinko eta aurrera, egingo dugu zalantzarekin. Nik historio pertsonal bat kontatu nahi dizuet. Nere amona, zubietarra zen, mengoa zen nere amona. Itzal laundiko basarri batekoa. Bere aita medikua zen eta altzara joan ziren bizitzera altzako mediku, izan zen ere berraitona. Aurrerago amona lezora ezkondu zen, aitonarekin eta nere aita eta bost osaba jaio ziren. Duela iren 75 urte, lezo etzan orain baino garbiagoa edo osasuntsuagoa. Guztiz kontra. Duela 75 urte, portuan, azido sulfurikoko fabrika bat zegoen. Txikin fabrika deitzen zana. Eta eskapeak, txikin fabrika deitzen zioten erritako, oski, zoare. Eskapeak zeudenean, atera behar esaten zuten, etxetik, zapiekin sudurrak eta beriak estaltzeko, erregiten baitzuen. Onduan, minio fabrika bat zegoen. Beruna erabiltzen zuten, minioa egiteko. Gero kaputxino zen ere bazegoen, ongarri kimikoak egiten zituen beste fabrika bat, eta lezo gune kutsatu bat zen. Janera amonak, amona Mirenek nire aita txikia zala, Zubietara bidaltzen zuen udarak pasatzera. Zubieta aire garbi arnasteko arnas gune bat zelako. Eta nire aita zen aur horrek arnas garbia, aire garbia arnastu behar zuelako. Udara guztiak hemen pasatzen zituen, nire aitak. Bere oroitzapen, txikitako oroitzapen goxoenak zubietako arretu. Hemen ikasi zuen errebotean, Xabier Mikelena aitarekin jolazten. Horrela pasatzen zituen udarak. Gaur egun, lezok kutsatutako eremu bat izaten jarraitzen du. Pasaden hilabetean denok entzungo zenuten kaian, portuan, izan genuen zutea. Horren erakusle dugu lezo pasaia zonalde hori dela minbiziak kasu gehien dituen zonaldea Gipuzkoan. Hori da Zubietarako nahi dutena monstru horreken. Hori da Usurbilako nahi dutena. Hori da Lasarte, Hernani, Urnieta, Aduna eta Barrentzako nahi dutena. Zer egin behar dute? Gelditzen zaizkigun arnasguneak kutsatu, benetan, hori da beraien helburua. Zuen negozioak gure gaixotasunak justifikatzen dituela uste duzue? Badakigu bai guzti horren atzetik zer dagoen. Badakigu negozioa dagoela iztilarriz. Badakigu guk erraustegi esaten dugunean, haiek mila milioi euro besterik ez dutela entzuten. Badakigu, ustelak diren enpresa batzuk eramango dituztela Gipuzkoaron mila milioi euroak asko txinara, ez
beste batzuk hemen geldituko dira, ustelen eskuetan. Baina ez diezaiogun utzi. Gure arteko ikamikak, haserreak, desfidantzak, utz ditzagun alde batetara. Helburu aman komun bat dugu. Helburu erraldoi bat dugu. Eta gai gera, behin eta berriro, Euskal Herrian frogatu dugun moduan, Gipuzkoan frogatu dugun moduan, eraso eta lapurreten aurrean zutik jarri eta hauek gelditzeko. Herritarrok nahi badugu, egin dezakegu eta frogatu dugu behin baino gehiagotan. Gure ingurunea, gure airea, gure osasuna ditugu irabazteko eta ezin diegu egiten dutzen. Beraz, heldi ezaiogun ondokoari eskutik eta denok batera aurrera egin dezagun. Lotxik gabe, borroka egin behar dugu. Borroka egin dezagun gugatik eta gure ondoren gaudatik txikio egin behar dugu. Badakit egoera latza dela eta ez dela erresa, une gogorrak ditugu. Erraustegi berria eraikitzen ari dira. Ez da erraza izango. Eta zaila eta gogor jartzen ari dira guztia. Badakigu zeintzuk ditugun aurrea. Badakigu enpresa erraldoiak ditugula. Badakigu politikari ustelak ditugula aurrean. Banketxeak, boteraren mesedetan dagoen judikatura, komunikabideak zer esanik ez. Badakigu azken finean mafia dagoela guztiaren atzetik. Eta beste aldean gu, herritarrak. Herritar xumeak. Baina badakigu antolatuz gero, tinko eta ozen ezetz esaten. Eta oraindik gure esku dagoela mehatxu hau gelditzea. Beti esaten dugun moduan, ez zubietan, ez inoen. Bukatu zaizu, esan behar diegu ozen. Beretzat, nire amonaren etxea hori da. Gune natural bat, aire garbia arnasteko arnasgunea, natura, errespetua, ingurumena. Azken finean nire amonaren etxea amalurra da, gu guztion amonen etxea. Horregatik hemendik, mezu bat bidali nahi diet, Iñaki eta ni, egoera horretan jarri gaituzteke. Izan Deniz, izan Markel Olano, Asensio, Mazabal eta beste batzuk. Soldatak enbargatuko dizkiguzue. Behar bada, etxea ere kenduko diguzue. Azken finean etorkizuna lapurtu nahi diguzue. Baina egindakoarekin, arro. Arro gaude, eta entzun. Arro eta ozen, esango dizue. Berriro ere geldituko dugu. Gure amonen etxeak iraunen duzute. Gora zubietan!